Baziren behin bi animali, askonar bat eta basurde bat, oso alaiak ziren. Biak basoan bizi ziren poz-pozik. Egun batean basurdeak pertsona batzuk ikusi zituen basora etortzen. Pertsona horiek bazkaltzera zetozen basora. Baskaria prestatzeko sua egin zuen, baina txinparta batek salto egin zuen lurrera eta lurra oso lehorra zegoenez su hartu zuen. Askonarrak sua ikustean esan zion basurdeari: Alde egin behar dugu hemendik. Eta basurdeak erantzun zion: Goazen bai, bestela egingo gara. Biak oso triste gelditu ziren etxe bizitza gabe gelditu zirelako. Handi gertu pasazen gizon batek zuhiltzailei deitu zien sua itzaltzera joan zitezen. Azkenean sua itzali zuten. Zute horretan zuhaitz eta landare asko erre ziren. Basurdeak eta askonarrak etxeaz gain janaria lortzeko modua ere galdu zuten, basoko beste hainbat animaliak bezala. Zutearen ondorioz herritarrak bildu ziren eta bozeramaileak esan zuen: Basoa erre da eta bertan bizi ziren animaliak etxerik gabe eta janaririk gabe gelditu dira. Ez dute zerez bizi. Beste batek esan zuen: Basondora eramango ditugu berriro basoan zuhaitzak hasi arte. Herritarrak arbolak sartzen hasi ziren eta horrela urte batzuk pasa ondoren berriro basoa sortu zen. Basurdea eta askonarra basotik berriro ere bere basora itzuli ziren. Basurdeak eta askonarrak mezu bat bidaltzen digute: Zain dezagun basoa bizi